Gaurko honetan sortutako eduki digital ezberdinak aurkeztuko dizkizuet. Alde batetik, oinarrizko edukiak azaltzeko sorturiko aurkezpena, eta bestetik sakontzeko eduki dagokionez sorturiko infografia bat ere aurkeztuko dizuet. Beraz, hau ikusteko onena, pantaila zuekin partekatzea izango da. Testuinguruan jartzeko genero berdintasuneko bigarren gomailan kokatzen gara. Kasu honetan, emakumeen jendarte mailako parte hartzeko moduluan. Aipatu bezala, lehendabiziko unitateari dagokionez, hemen dugun liburuak adierazten dugu partaidetza soziala eta generoa dela landuko den lehendabiziko unitatea. Hemengo helburuak kontuan hartuz, sortu da lehendabizi aurkezpena, non OneDrive-eko nire artxiboan egin dudan aurre ezagutzak kontutan hartuta. Behin aurkezpena eginda, Teamsera igo da, non ikasleek bigarrengo erronkako fitxategietan materialaren eremuan modulu unitate honi dagokion karpetan ikusiko duten partaidetza eta partaidetzako materiala. Aipatu bezala, aurkezpen hau sortu da liburuko eduki ezberdinak emateko. Ikusten duzuen bezala, Creative Commons lizentziapean sorturiko materiala da. Liburutik harturiko testuak kontuan hartu ditugu beraien izendapen guztiarekin. Hau guztiak izango lirateke oinarrizko edukiak lantzeko diapositiba ezberdinak. Azkenengo diapositiban partaidetza soziala eta generoa ikuspuntua kontutan hartuta sakontzeko edukiak izango dituzke. Horretarako, Silvia Federiki pentsalari feminista ezagutzeko aukera emango zaie ikasleei. Lan honetarako, esteka bat sortu da, non infografia honen bitartez Silvia Federiki eta bere obra gehiago ezagutzeko aukera izango duten ikasleek. Hortaz, hemen informazio gehigarri eta osagarri hau izango lukete, non Italian jaiotako pentsalari honen bizitza eta obra gehiago sakontzeko aukera izango duten. Lan honetarako, bere obra ezberdinak aztertzeko aukera izango da. Bere tesietatik abiatuz eta baita bere elkarrizketak irakurriz ere. Hauek bere adibideak. Sorturiko material guzti hau, lehen esan da bezala, Teamsean zintzilikatuta izango dute. Honekin batera, lizentzia ireki izango duen material bada. Bertan, erabilitako material guzti hori eskuragarri egon dadin, beste edozein ikasle edo pertsonari zabaldu ahal izateko. Hau izan da bigarren biderketako nire bideoa. Ondo izan.